behar dira askotan garbi. Aieta zekatuta zaudelako, begirako, betiko arazoetaz ari garelako. Ez pasa bizitza, alde guztietatik etortzen zaizkizun erasoak eskiotzen. Jarrera tinko, badakitzu jendea, eguneroko jendea dela okarrena. Gizartean ez galdu ordena, hau baita gertatzen dena. Guzti honi, ipurditik ematean ere naia. Baina, zer pentsatzen duen eta jendea zutaz aurreritziz baliatuaz. Ukabilaz, jendearen arpegian, denok gara honak aginduak ematerak orduan. Nire papera munduan asko dutena baino importanteagoa ikusten dute gehiago, direla eta gehiago. Egiten dutela norma generala, familia reala, kristautasuna, budismoa eta ara. Ez dire txixia tipuen bezala, baina nork emango ditu gia. Bizitzeko egiten dut lan, merezi dudana dut bizitzan. Lan, egin barko dut bizitzeko aurrerantzean. Naizen bezala saldu hemen eta han, eta gero konporazioak jasan. Utzipakean, ez dut zentzua ikusten zure hitz eta esplikazioetan. Denok gara honak aginduak ematerako orduan. Behar dira askotan garbi. Aieta zekatuta zaudelako, begirako, betiko arazoetaz ari garelako. Ez pasa bizitza, alde guztietatik etortzen zaizkizun erasoak eskiotzen. Jarrera tinko